bi adar dauz, alde batetik lizentzia administratiboa ematen dauela Eusko Jaurlaritzak, da beste aldetik dau lizentzia urbanistikoa, hori ematen dauela Orozkoko udalak. Lizentzia administratiboari dagokionez, deskarbonizazioko zuzendariak eman zauen emandako erresoluzioan, aurrera atera da Larragorriko proiektua, ez? Da orain udala herri moduen parte interesatua danez, jarri aldau prozedimendu administratiboan, jarri aldau goreneko errekurtsoa edo trantsizio energetikoko sailburu ordeari bideratuta. Gero, berak erresoluzioa botako dau, da erresoluzio horretatik, bide kontentzioso administratiboa irekita dago errekurritu gure badugu, da gudeko gune klaru da herriaren nahiak, herriaren gogoak definituko dugu, les azkenean, Orozkorentzat egiten dugu lan, da Orozkoko herritarrek argi eta garbi uzten daurie, ez dauriela gure horrelako batzu bai, beste batzuk ez, baina jende gehiago ez. Da horregatik pentsatzen dugu defenditu behar dugula maila arte Orozkoren nahiak, ez?